plataformatik, ba, bueno, irakurketa kritiko bat egiten dugu joan zan astean egindako prensaurrekoaren inguruan, Gil Sevillanok eta Jimeno kontseilariak egindako prensaurrekoaren inguruan, izan zela Nafar gobernuak ekainean egin zigun eskaintza, eta bueno, plataformaria bertan bera utzi zuen eskaintza hau, ba, ez nahikoa delakoan, ez? Soldaten inguruan, bueno, ba, egia da igoera bat dagoela, baina ez dela iristen PSN-ek legintzaldirako duen konpromisora, ez? Hau da, Nafar gobernuko aurreskolen soldatetara berdin du, ez? Gero, bueno, hezkuntza laguntzaren inguruan ere hor adierazpen batzuk egin nahi ditugu. Alde batetik azkeneko bi urtetan COVID laguntza deritzona izan dugu, nolabait ba, protokoloak gauzatzeko laguntza bat eskaini zitzaigun, eman zitzaigun, eta orain kendu egin dute, hori ez da mantentzen, ez dago, ez da konsolidatzen, eta horren ordez ba, kontratazio berri hauek egingo dituzte edo sustatu dituzte, ez. Honekin bai kritikoak garela, azkenean COVID laguntza eskola txikietara ere iristen zelako, eta kasu honetan 55 kontratazio berri hauek ba, ez dira iritsiko aurreskola txikietara, ez? Adierazten ez dutena ere da 55 kontratazio hauek 4 ordukoak izango direla eta Nafarroan 103 aurreskola gaudela. Orduan, bueno, matematika erraxa da eta argi ikusi daiteke ba zer nolako laguntza izan daiteken, ez? Bestalde, Hezkuntza Departamentuak Nafar gobernuaren pean zeuden aurreskolen barneratzea edo jaso egin ditu Hezkuntza Departamentuan aurreskola hauek eta bai salatu nahi dugula, ba, lehenengo neurri bezala hezkuntzan sartu diren momentutik ratio igoera bat izan dutela eta lanbaldintzak okertu egin dizkietela, ez? Bestalde, plaza berriak sortu dira, eraikin berriak egin dira, baina ez dutena esaten da aurreskola hauek barruan utxik daudela, hau da, ez dagoela partidarik aurreskola materialez elikatzeta. Berriro ere, ba, udalen menpe gelditzen da partida ezoiko bat onartu edo ez, eta tartean ba, aurrak materialik gabe. Ostegun horien mobilizazioekin jarraituko da, ostegunero ekintzak eta mobilizazio edo elkarretaratzeak egingo dira, eta lehenengo helburu bezala honetaz aparte, ba, aurrekontuen proiektuan eragitea izango da guretzako, eta horretarako baliatuko dugu irailaren 7an egingo den urrengo organoko bileraren gonbite hori, ez. Greba bai edo greba ez, argi gelditu dena topagune honetan da, grebaren aukera ez dela baztertu oraindik, eta bueno, ba, greba hau aktibatzea edo ez, ba, Nafar gobernuaren esku dagoela, ez.